Badago estatu mailan zeakoa izeneko koordinadora aritu izan da Argentinako kereiarekin eta orduan batez ere denuntziatu nahi duguna da impunitatearen eredua, ez? Ikusi dugu azkeneko urteetan nola artxibatu dituzen kereia ezberdinak, adibidez Iruñeko udala jarri zuena, Sartagudako udala jarritakoa, Germán Rodríguezen senitartekoa jarritakoa, eta gero beste hainbat bai Nafarroan eta baita ere estatu osoan 100 baino gehiago, eta argudio nagusia da 77ko amnistiaren legea badela, pues horrelako puntu eta mailerako lege bat funtzio hori betetzen duela ikusten dugu. Eta orduan eskatu nahi dugu batez ere edo exigitu botere legislatiboan daudenei, ba hori bukatzen amaitzeko pausuak egitea. Memoria eta justizia, hemen ez da orain. Memoria eta justizia. Ahotsa puntu bi.